idazle izatearen barruan, ez du hori bakarrik idatzi, baina esan daiteke azken urteotan espezializatu egin dela genero batean, da novela poliziakoak idazten. Eta horiet, genero horren barrukoa izango litzateke novela beltz bat, bizkartzainaren lehentasunak orain aurkezten dizueguna. Nik esango nuke bere aurreko novelen aldean, baduela honek segidako arrasto batzuk eta beste batzuk berriz desberdin egiten dutenak. Segidako arrastoak izango lirateke novela laburra dela, estena laburra bere osotasunean eta gaina estenaz osatua, ez da, eta estena batetik bestera azkar pasatzen dena, elkarrizketa dexente duena, pertsonaien barne munduari begiratzeko aitzakia ematen duena, eta errealitatearen deskribapen sozial, beltz, makur bat edo egiten duena neurri batean. Desberdintasuna berriz, esango nuke, diferentzia markatzen duena, izango litzateke oraingo hontan aurrekotan ez bezala gure errealitate politikoa gehiago agertzen dela. Eta honekin nik uste asko edo gehiegi esan dudala, eta igual Iñakiri berari emango diot hitza, berak zerbait uste dut prestatu duela gaur esateko, eta bera da gaurko protagonista. Beraz,